Kaixo, ni Inigo Antxorregi Dierez naiz, eta nire bigarren liburua aurkezten dizuet. Nire minaren etxean, saiakera bat da, eta depresioa da gai nagusia. Bi urtetan bizitako sufrimendu horri hitzak jarri dizkiot, umoretik egiten saiatu naiz, eta liburuak elkarrizketa zuzen bat nahi du izan irakurlearekin. Eta, liburuari dagokionez, inoizko momenturik txarrena kontatzen hasten naiz, gero atzera egin eta 2 urte horiek modu kronologiko baten kontatzeko. Uste du jende asko sentitu daitekeela identifikatuta, ze depresioa eta antsietatea adibidez gehien diagnostikatutako gaitzak dira. Eta, tartean pandemia bat ere bizi izan dugu, eta horri ere egiten diot aipamena. Beraz, pixkat, jakin nahi baduzue, edota bizitzen ari bazara horrelako egoera bat ulertuta sentitzea behar baduzu, aukeretako baduzu nire minaren etxean. Eskerrik asko.